Goaz entrenamendura. Partida ondo jolaztuko dugu. Bueno, gaur entrenamendu hasteko regate batzuk egingo dugu gure artean. Bueno, area barruan izango da egingo ditugun ariketak. Ba, ipini area barruan. Se ona, Mati. Ba, faltak egin gabe, faltak ez, etorri ona! Ze txarra. Aritxu. Venga, hombre! Altxe! Jatu ya! Horri. Ariketa jarraituko dugu, baina golpak egin gabe eta falta, bale? Bai. Se charra. Charra. Silvi. Altxe, hombre! Jatu ya! Nire ustez entrenamendu oso ona egin dut. Nire ustez bai. Mutil hauek oso onak dira, ikusiko dut zelan ditzen dira. Julen eta Markel ditzen dira, Joneri esango diot. ¡Campeones! Lehenengo mailara joan gara! Hurrengo partidu Atletiken kontra tokatu zaigu. Zer? Atleti? Bai. Markel, hurrengo partidua Amorebietaren kontra izango da. Zer? Amorebieta? Bai. Hola. Amorebietaren aurka irabazi behar dugu, Amorebietaren aurka irabazi behar dugu ez. Irabaziko dugu, ziur. Bai, hori da, bai. Irabaziko dugu.